hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska utxari takoiz batez el puertoko gartzelan Lan eta xaporra, hariek sartu zituzten izartu zituzten bezala, ala moduz, ez dago, askoik esan berekan, eta ekaitz epaiketa zai, eta iesin lekua bada garatea etxetatzeko. Egoera asko aldatu da, konponbideko bidean gaude, eta ez dago inongo aitzakik eta motibuik dabiltzaneko hiltzeko. Gaurko aldarretik, azaldu nahiko genukena da, zarautzen ez dakaula igual problematika berezia ezberdintzen gaituenik beste argietatik daukena presoen gaian. Aipatu nahiko nuke bereziki igual salagarriagoa iruditzen zaidalako Aritz Labianoren kasua. Azken finean salaketa anonimo baten ondorioz dagoelako kartzela, Aritz Labiano eta Aritz Xaporraren kasua, bereziki igual hoiena salagarriagoa da, eta bestetik ere salatu, Audientzia Nazionalak egin du jurisprudentzia berri horretan, parot, rotina edo deitzen dioten horretan, horrek azkenean suposatzen duelako presoei askoz gehiago luzatzea beraien kondenak, eta gainera batzuek gainea petxa zeukatenean jarrita kondena mailerakoa. Hori oraindik eta salagarriago iritzaigu, orduan hemendik gure eskaera luzatu Audientzia Nazionalari, doktrin hori, Tribunal Supremo hori, doktrin hori bertan bera utzi dezan eta baliogabetu dezan. Timbrea jo egin zuten eta zuri atera zuen. Eta berehala pistola jarri zioten buruan, kolpatu, eta ia hasi zen etxe guztia miakatzen eta hori, eta nahi dute esan, ez dute ezer eraman, zer ez zegoen ezer. Nendaia emizi nintzen eta ezin nun ezer egin handikan. Eta gero enteratu nintzen, nola presoa sartu zioten, eta kriston tortura jaso zulan, eta ez zuten inungo frogarik, ez zuten ezer. Ez dakigu zer da akusazioa, zer ez da saltzen inun, plenoan, bada pertsona bat, esango dut izena, da PSOeko zinegotzia esan zuen, txuri zergaitikan atxilotu zuten, eta hori informazioa ni baino, guk gurasoak eta familia baino gehiago zekien. Orduan, beraiek jakingo dute, nunikan atera dute informazio hori, eta epaiketa junda, eta eman diotela aurrenengo epaiketan 259 urte edo zozerola, eta hori frogari gabe. Torturan ateratako firmak eta olako gauza. Garai horietan ematen direna komisaldegiko deklarazio asko abokatu gabe izaten dira. Eta epailearengana 10 eguneko margenean eraman behar zaituzte. Torturaren inguruan egia da txuriren kasuan edo eta beranduago gerta daitekeen edozein atxiloketaren kasuan dagoen faktore desberdintasun bakarra dala inkomunikazio egunen diferentzia hori, ez? 10 egunak beti aukera gehiago ematen dute inkomunikazioaren bermean tortura hori existitzeko. Gaur egun 5 egunetan inkomunikazioa daukagu, salaketak lehen eta orain existitu dira.
Jo, espetxeak asko inponitzeu. Jendea, ateak itxi, zarata, eta orduan lehenengo kiek ikustea hori da babes hori kristona da. Azteko gau guztian, bi ordutik behin zulo zaude eta bi ordutik behin iteizue ireki eta kanpotik dake argi bat eta argia piztu. Klaro, ireki ez da hola ni egiteten meza, ireki da kank eta argia piztu. Horun esnatu iteizue eta holea bi ordutik behin hori da gau guztia hola. Batzuk erreskasuna dakaunak berriro arte dugu, beste batzuk oso gaizko pasatu behar. Eta gero ja azkenekoa goizeko 7 jaitigu atiriki. Eta atirikitzeue eta hor ja muitu inberdezu, behartuta zauden muitzea. Da, supuestamente jakiteko bizikan zauden edo ez. Bai, konfirmatu da dut ere. Tristia da, baina orduan eskua muitzearekin askea. Eta gero bat dutxak dazkazu, guk genuzkan hastian 3 aldiz dutxak. Hastian 3 aldiz bakarrik genuzkan dutxak. Gu 22 ordu dote ginean ziegan. Ordu eta laurden arratsaldean patioa eta beste ordu eta laurden goizian. Eta gero aktibitatea kirola genunkan bakarrik. Eta hori hastian 2 aldiz. Frantziako espetxetan ez da komedore bat. Gozaldia, Baskaia, Faia ziegan itizu. Gero patio arratsaldekoa eta gero gutunak irizteia normalian. Eta beti zaude gutunan zai. Guri gutunak irizte zaizkiu 10naka o 15naka. Igual piestetan azuetean ez dugu jasotzen, eta hurrengoan golpea matizki igual. Gutuna beti dia irekita, eta epailea irakurri berdulako, jendeak zeidazten nion, eta gero gureak berdin, epailea jakin berdu zeidazte du. Eta gero gutunakin bat egunkaria ere jasote du, egunkari izatea 4-5 egun berandu jasotea. Eta gero ja afaia arratsaldeko 7etan emategu eta Espainian patio askoz ordu gehiago azke, batutan 4, batutan 6. Batzu daude behi isolamenduan, baina horien gero jan da hori teute dena batea, hori bai. Espainian dakate telefono deia dazkate, Frantzian peitu arte ez dakazu telefono deiik. Espainian dakazu vis-a-vis. Frantzian perpetu dakazu bitzia eta ez nezu lagoa jo. Aurrengo bisita, gurasoa joan ziren eta nahi eta beste aizpa ustegu joan ziren. Eta oso gogorra. Zerez, aterazun bisitara errenka ezun entzuten, zerez torturakin belarriak egin zuten lertu, eta orduan, ezun entzuten, eta gurasoa, beraien aurrean beti farrek eta gogoak eta hori, baina ateratzerakoan, bai berak eta bai gurasoak dena negarraz. Zergaitikan ikusi zuten injustizia bazala. Zerez, guraso esaten zuten, espainolez esaten zidan amak, yo no sé lo que ha hecho, pero no merecía que le pegaran, porque él es bueno y puede decir las cosas sin que le peguen. Herriak lastonak musuak, besarkadak, epaiketak, kolpeak, tortura, malkoak isolamendua. Ikusi nahi ez duenarentzat oso nabaria da existitu tortura existitzen dela, ez? Hau nazioarteko organismo desberdinek esaten dute, CPT edo eta Naciones Unidasetik ere bai esaten da, Estatu Espainolean tortura existitzen dela, eta baita ere Auzitegi Nazionalean hainbat epailek onartu dute protokolo bat, investigazio protokolo bat existitzea atxiloketa egoten den bitartean. Auzitegi Nazionala eta mediko forenseak eta hor dauden elementu guztiak dira sistema baten barne daude. Beraiek daukaten sistema honekin, sistema penal honekin behar dituzte frogak, eta frogak
lortzen dituzte beraien deklarazio autoinkulpatorio edo beste pertsona batzuen deklarazio autoinkulpatorio fortzatuen bitartez. Sakabanaketaren aplikazioa da politika penitenziario bat, eta Partido Sozialistak eta PNVk eta onartu dute politika mendekuzko politika bat dela, eta desde luego ez dijoa lege penitenziarioaren norabidearekin bat. Lege penitenziarioak esaten duena da presoak espetxean sartzen direnean ezin dela bere familiatik urrundu, mantendu behar duela herriarekin komunikazioa, ezin ditugula tratatu filosofia bezala, ezin ditugula aislatu, bai, komunikazioak eduki behar dituztela maiztasunakin, hori dena dago. Problema da, preso politikoen kasuan, nik esango nuke beraien ideologia puskatu behar dutela, eta beraien ideologia puskatu behar dutenez, eta baita ideologia puskatu behar dutenez, eta talde bat osatzen dutenez beraiek, presoen kolektiboa, lehenengo gauza egin behar dutena da, talde hori puskatu eta puskatzeko sakabanaketa erabiltzen dute. Eta ez bakarrik sakabanaketa, baizik eta gainera urruntzea, zertarako familiatik urruti egoteko. Gero nire aurrenengo bisita, ni etorri nintzen onera, eta joan nintzen Malagara. Eta aurrenengo bisita nik txurikin niretzako da anai bat, anai bat, oso maitatua. Eta aurrenengo bisita beratera zian larrosa batekin. Eta niretzako nik oraindik larrosa hori gordeta daukat. Niretzako izan da oso polita, oso hunkigarria, eta bezarkatu eta ezin ginen utzi. Bezarkatu, musukatu eta ez dakit zen niretzako oroipena daukat hori oso polita. Atxilotu eta ia 4 hilabetetara, denbora da xente pasatzen, eta bueno, izan zen sentimenduen eztanda bat, ez? Zeraina Frantzian bisita da logela, gela batian, eta dakazu besarkatzia, musukatzia, ez da estatu espainiarrean bezala, eta orduan, nahi diozu 7 urtetan ez diozuna esan, bisita batian, 40 minutudan esan, eta oso polita, ez? Ikaragarria. Kaotikoa igual izatea, ez da aurrengo bizita, hori gaina demua pasatzen zaizu, 40 minutu dira, baina segituan pasatzen dianak, eta ez da dezu, 3 ordu, apagoa, datu luzea, 3 ordu horako zeuzi dira, eta beste 3 ordu dazkazu bueltatzeko. Eta, 40 minutu berekin noteko, ez da, baina merezi du. Zan kristalatetik ikusi nagoen, eta gaina kristalazien barrotiakin. Orduan oso gogorra, zentzu honetatik. Ez dakizu ondo zer ringo dizuen sarreran, zer jarrera hartu, pixka bat galduta. ¿Acceptez-vous la extradición? Dice el presidente que si acepta usted la extradición. Ez jauna. Estradizioa legezko neurria da. Gaur egun aldatu egin dena eta gaur egun euroagindua existitzen dena. Euskal preso politikoek ez dute onartzen ez estradizioa eta ez euroagindua. Beraiek beste nazio batetan atxilotuak izan direlarik ulertzen dutelako estatu espainolean torturan oinarritutako atxiloketa baten ondorioz daukaten frogak direlako beraien aurka, eta beste gauza batzuen artean adibidez, depende nun atxilotzen zaituzten, batetik ezin duzulako onartu zuk beste estatu batetara eramatean kondenatzeko, hori moralki eta politikoki ez da ulergarria, ez?